Ordu ere aiotu dela eta gaurko martxoko udalbatzarekin hasiko gea. Eta gaurkoan edukiko ditugu aurreko ohiko osoko bilkuraren akta. Bigarren puntuan udaleko erabaki eta kudeaketaren berri ematia. Hirugarren puntuan edukiko dugu ibilgailuen aparkatze ordenantzaren aldaketa. Laugarrenian udalaren adierazpen instituzionala iruzurraren aurka Next Generation funtzen baitan. Bosgarrena Vladimir Putinek Ukrainaren aurkako erasoa arbuiatzeko adierazpena EAJak aurkeztua. Seigarrenian Ukrainiako gerrari buruzko adierazpena EH Bildu alderdiak aurkeztua. Gero bi hoien artean, testu bateratu bate indeu eta bi puntu horiekin bakarren geu, baina gai ordenian bisadakeunez, bisake aipatu. Zazpigarrenian Saharako gatazkaren aurrean adierazpena EH Bildu alderdiak aurkeztua. Zortzigarrenian Portuko zuzendaritzari informazio eskaera adierazpena, berdeak eta independenteak herri plataformak aurkeztua. Behatzigarrenian mugi txartelaren moldaketa adierazpena, EH Bildu alderdiak aurkeztua. Eta normalian errebu galderekin amaitzen deunez, hoxe da azkenengo puntua, baina gaurkoan karri dut maira beste adierazpen instituzional bat, astelenian izan zen lan istripuaren ondorioz ekarritaku ez da. Eta izenburua izango duana lan istripuen aurrean Mutrikuko udalaren adierazpen instituzionala. Hori momentua jatzen danean, plantatuko da, eta egoki bada, eta ala erabakitzen bada, sartukeu eta hartukeu izpide. Orduan, lehenengo puntotik hasiko ea, eta dakau otsailaren 24ko udalbatzaren ohiko osoko bilkurako akta. Zose, komentatzeko, beraz, otsailaren 24ko bileraren edo bilkurako akta, onartutzat emango dugu. Ondoren, dakauz otsaileko alkate hirigintza eta ongizate alorretako ebazpenak. Alkate ebazpenak dakauz laugarren zenbakitxikan 23 bitxartekuak. Horietan, zehose, bestela, beti esaten duguna ebazpenetan, hemen tituluak beak igual ez dugu nahikoa informazio ematen edo, hori edo ze momentutan, edo zeinek, idazkaritzan edo nerin galdetuta ere, edo zein konsulta etxeko modua beti dakazue. Hirigintza alorreko ebazpenetan, dakauz 37garrenetik 59 bitartekuak, eta horretan berdin, zehose gola aipatzeko edo, eta esan dakua. Eta azkenik ongizateko ebazpenak ditugu 5garrenetikan 5-6-8, 8garrena bitxartekuak. Horrekin informatuta gehatzen geha, eta horiek otsaileko zeak. Udal jardueran inguruan, beti ukitzeu zoze aipagarri, hiliontan dudagabe berdelak hartuko dugu indarra, eta igual aitorrek eukiko dut nik baino gixo aipatzeko, baina aprobetxatuz gaur egun gure udalbatzere mititu etxen dela, eta horrek gehatzen dela, iruditzen zat bai dela momentua gogoratzeko, berdel egunak 25. edizioa lortu alizateko hor lanian jardun deuen guztiak, ez da? Jardun deuen eta jardun dezuen. Askotan esaten da, eta dudaik ez to, hor jubilauak eta arrantzaliak, eta hor moilan lanian ibiltzen diazenak, baina, iruditzen zat udaletxian ere batzen gehanok edo batu izan zeatenok, gu baino lehenu ere bai, zuen papela ere importantia dela, eta mai hontan gaudenez, iruditzen zat mai hontatik pasatu diazen ere, 25 urte hurren hontan, kirikara baten bihartzakuela, ez da? Eta dudagabe, berdela ipamenian ingenu bezala, zuen alegin guztia eta zuen lan guztia eta kariño guztia esango neuke ipini dezuen eta ipintzen dezuen guztiokin gogoratzi, ez da?
Aipatu baitxare Ukrainiako kontuan, gaur ere hor dakauz mozioak ez da. Ukrainian gaixan aurrian, iruditzen zat herrixan eukideula, ez zahatak geixei atea gabe, eukideula hiru ekimen bakoitza bere aldetikan hasi zana, eta hirurak ere izan zian pixkat Ukrainiako herrixei laguntzeko bokazio batekin, ez? Hortutakoak, material bilketa, diru bilketa, jateko bilketa, eta ikusi gendu nian hiru ekimen ezberdin ziala, eta bakoitza pixka bere aldetikan plantatuta zauela, udaletxetikan, zeitzuan Inigo, Xabite, hirurok ipini ginen harremanetan, eta pentsatu gendu egoki izan zeikela hiru ekimenak elkartu udaletxian, eta norabide baten ipintzia, ezta? Bueno, hiru bileren gendu zen, ipin izan horizonte bat hile hontan ziar etxeko, eta beti ere koordinatuta Euskadi-Ukrania elkartiaren esanetan nola baitz, ezta? Geure kabuz eta herri bezala bakarrik funtzionatu gabe, haren hildotik eta ibiltzeko. Emaitza izan da, bisaldu diala mutrikutikan lau furgoneta eta bi udaletxeko bi kamioikara jateko, erropa eta material bisaldu diala Donostiako zentralia, eta gero Donostiatikan eurak bideratu dugu Arutz, ezta, Ukraina aldea. Eta hori bakarrik, gero beste bi furgoneta ere antolatu zian herrixan, Polonia eta Ukraina bitxarteko mugaraino bi furgonetakara material da eramateko, ezta. Eta iruditzen zat, jende asko ibili da horatzian, zentralizatu zeuen Samielan eta Elizatzeko lokaletan, eta horretikan jende asko pasatu da, esku bat botatzea eta zehatxea, kolaboratzea. Eta batzuk aipatzia bakarrik ez da dotore gehatzen, bine iruditzen zat, intzeuen alegin itxio, obligazioa dakatela aipatzeko Jose Mari, Jon, Jose Justin eta Domeka, lau egunetan eintzeuelako Poloniaino jun eta buelta. Batzuk, ilargiraino eta buelta etxentzeuen bezala, honek Poloniako mugaraino jun eta buelta eitzeuen bi, esan deten moduan, bi furgonetakada eraman, eta bueltan ere ekarri zituen, sortzi behatzi Ukrainiar ekarri zituen, lehen esan deten bezala, Ukraina eskuadi zeakin elkartiekin, elkarlanian eta harremanetan, eta Hondarribiko goitze ustete eramantzeuela, Hondarribi edo Donosti ez dakitz, baina, hango zeabatea albergia edo eramantzeuela, han zentralizatzen dituelako zea horiek, ezta? Horren, iruditzen zat, herrixan eukideun ekimen hori aipagarrixea dela, txalogarrixea dela, eta, azken baten, Ukrainiar herriarekin mutrikuko herrixak erakutsi duan atxekimendu edo laguntasun hori, politxe izan dela, ezta? Ize ez da matxu, eta hemendik aurrera ere, bihar berrixak ere egongo dia, egon lehik ez, eta egongo dia seguruena, eta jarraitzuko deula harreman hortan, irutzen zat obligazioa dakaula, herrixan egon lehik ezen ekimen horiek eta, koordinatzia da, bintzat euren onduan egon, ezta? Jarraitzuko dugu horrekin. Eta azkenik nire aldetik, martxuan goz, baina ja udiakin pentsatzen hasitxagoz, geroko punto baten ikusiko den bezala, otakin, ezta? Baina ondartzetako batzarrak eta ere, ja datorren hastian hasiko ditugu, diputazioakin, gure aldarrikapenetan jarraituko dugu, sorospena eta ondartza prestaketak eta horredanak udalantzako dia balantze negatibo bat, urrengo baten igual iruditzen zate partekatu lehikela eta danok ere eukitzeko udiak zekartzen dio mutrikuri, ezta? Askotan tokatzen zaku herritxik kanpo juten ganian, zuek eratak ezu eta probetxua udiai da, probetxu hori ikusiko dugu, mina da probetxu gorrixa, zenbaki gorritxan gehatzen geha. Herri zerbitzu geha eta gauzak ez ditugu etxen zehatxeko, ez da, diru irabazteko. Baina, numeruak eta zeutzi importanti izango dela iruditzen zat. Eta gure aldarrikapenetan zehitzuko dugu, dakaunian 200.000 euroko
gastuak 10.000 euroko diru laguntza baino gehiago eskatzeko, ezta? Hori izango da gure aspirazioa, beti izan den bezala. Nik uste udal guztiok gu eta gure aurrekoak beti izan dela gure aldarrikapen hori, eta hortan zeitzuko du egunen baten lortzeko asmotan. Eta korrika ere hasi da, baina hori izaskunek ibal izango du zoze. Aitor, zoze dakazu? Kaixo atzalde hon da noi. Bi gauza, lehenengo puntu esan gora kirolai lotuta, dakizuenez, Mutru udaletxea nahi dugu Miruez pilotalekuko frontiza aldatu, ja nahiko zaharkituta do, gune batzutan ja harritxa ere apurtzen do, orduan, dakauna da asmoa, apirilean frontiz aldaketi egin hastia, eta normalian obra horrek eraman geu gutxi gora bera 2 hilabeteko epia. Hasiera baten esan bezala, apirila erditxan hasiko ginateke, eta dakauna da planifikatuta 26. hastian bukatzia, dala ekaina bukaeran. Horren aurrian, hor zela ume batzu dabiltzen pelota eskolan, dano batetik lotuta, eta ume horrek ez gelditzeko, gozena da aukera desberdinak ikusten, eta segurazki hartukoran erabakiz esangorana da, Arnopeko frontoia bideratzia ume horre bentsat 2 hilabete hortan kirolakin eta aktibidadeakin segitzeko. Gero, garapenai lotuta, lehen Josebak esan duan bezala, berde leuna, berde lastia. Orduan, juntzan hastian, juntzan hostialian hasi ginen, berde eguneko ekimenekin, berde lapamena euki ginen Zabiel Kulturretxian, aste hontan, bi hitzaldi hondia, bat itxasoiko aurkezpena eta Ondarro 12.000 proiektuaren aurkezpena, gero bigarren bat egon zan, errelabo generazionale lotutako hitzaldisa, eta, atzo azkenengo ekimena, ekintza, egon zana zan, Berdel eta Txakolin kata, Mainelen soziedadian. Hau dan ezin esango zan posible ez bakarrikan hitzaldixak, baita ere beste aktibidea batzu lotuta Berdel egunai, kultur talde edo kirol taldiak espalin bazian involukratuko. Adibidez, bitxarre badakona da zestako Berdel txapelketako finalak, dano batek antolatuta, gabeko 10etan, eta azken kolofoi bezala, larun batian Berdel eguna. Aurten pizkat, aurten urtera beira, eta 5. urte hurren bezala, pizkate kontzeptu aldatu da, horre esan duen bezala, lehen zian, akto principala lehen zan bezala atzaldian 5 atzea, urten egin deuna da, ordu betetan hasiko zan, eta 5 arte egongo zan. Orduan, pizka banatuko ginuke bea eguna, hasiera baten egongo zan, Artizau azoka goiko gunean, goiko plaza, beko plaza gunean, gero Zabielen egongo zan korua, gero bajatuko ginake portuan egongo zana, esango zan, lehen sektorien lotutako merkatu txikia egongo zan arrauntalde aurrian, gero ordubetatekan 5 egongo zan Berdel dastaketa, eta bukatuko ginuke atzaldeko 6etan, Moian o portuan kontziertuekin. Eta esango zan dana nire aldetikan. Bale, motxian lehenu ere komentau izan dugu ikastolako eremuan guraso elkartiak eta zuzendaritziak eta udalan artean adostutako kanpo eremuan berrantolaketa bat eskau izan dugu ikastetxeek eta guraso elkartiak urtetan, eta hori martxan hasia, lehenengo fasia beintza martxan hasi da, bai aurreskolako eta bai umie txikixenan atxe-atxeko esparruak eta lantzeko, eta hori ja martxan do, eta Aste Santuko oporretan ja bukatzi aurre ikusten da, orduan, hori ja martxan eta bukatze bidian behintzat. Eta bestetik hori alkatia komentauru, hasi dela korrikia, udalak betiko moduan atxikimendua dirazten deu, pankartia jarri deu, itxapleiru gotareu, jaixara eta ospatzeko motibuara berriz korrikia berreskuratzia, eta gaur sortzi pasauko da herritxikan.
Bueno, gero korrika kulturala ere ongo da, baina hori ja korrika batzordean kontua, baina bueno, hasi da labintza korrikia, besterik gabe. Erki. Hirugarren puntuan sartuko ea, eta dakau ibilgailuen aparkatze ordenantzaren aldaketa. Iaz 2021 urtean aurreneko aldiz zabaldu gendun tao zerbitzua hondartza gunetatik herrira ekarri gendun, batez ere ikusitza aurreko urtean, hau da 2020an, ze uholde izan zen eta ze egoera zail pasatu gendun derreixan, eta aretxek ekarri gintzuen tao zerbitzua antolatzea, ezta? Lehenengo urte hartan, iazko urte hartan, jakina, zerbitzuak eta zeak edozein gauza, ezta? Martxan ipintzen den lehenengo aldixan, izatea gora berak, gauza batzuk akaso ondo planteatuko zian, beste gauza batzuk esain ondo, eta beste batzuk gaizki ere bai, akaso. Eta orduan, bigarren hontan, aldaketa batzuk aztertu dira, planteatu dira, zerbitzua hobetze aldea, ezta? Beti ere, helburua izanik, herritxarrok aparkatzeko arazuarekin erosuo bizializatia, baina aldi berian baitxare, kanpotik datozkigu nahi, elkar bizitza lortzia, ez da non artian. Bertan bizi ganon eta bizitatzea edo kanpotik datozkigunak ibilgailuetan ere, aparkatze kontuetan ere, elkar bizitza baten bizializateko. Horren, horrenantza guztia ez dugu errepasatuko, baina bai 2022ko aurre ikusten dian aldaketak, zuzenketak eta berrikuntzak. Hori da, atzalde ondan nahi. Zuri jarraitzuz, uda amaieran balorazio baten gendun. Alde batetik udaleko langileekin hainbat eta hainbat bilera inditzugu, eta bestetik herrira galdetegi bat zabaldu gendun. Balorazio horretatik jasotako ekarpen, kezka eta arazoak mahai gainean jarri diaz, eta bertatik hainbat proposamen jaso diaz, eta ondorioz aldaketa hauek adostu ditugu aurtengo udarako danon artean. Dana dela, gaur pleno honek onartuko dituen ordenantza honen aldaketak etxietan jasoko dezue informazio guztia iaz moduan. Alkatiak esan duen bezala dana luzia da, orduan aldaketarik esanguratsuenak azalduko ditugu. Herritxarrak oroar adostasun handia agertu deuenez, iaz bezala jarraitzuko deu. Herritxarrentzako hau da. Leku guztietan aparkatu ahal izango deu, herritxarrok ordaindu gabe. Kanpotarrentzako aldaketa desberdina datoz aurten. Alde batetik, baimen berezixak, eta beste aldetikan eremu batzuetan ere aldaketa datoz. Baimen berezixen inguruan, hauek dira. Udatiarrak, beraneantiak, 60 euro ordainduta, txartela jasoko deue, hau iaz moduan, eta oain arte izan den moduan. Herrixan lan, etxen deuen kanpotarrak, herritxarren moduan aparkatu ahal izango deu herri osoan, udako egun guztixetan, hondartzetako gunietan izan ezik. Txartela edo pegatina jasoko deue, 40 euro ordainduta gero. Pegatina hau herritxar edo bertakoen kolore berdineko izango da, eramango doana da ele bat, langilean ele. Bestalde, ibilgailu propisuaz gain, kanpoko enpresako leasing edo rentinekua bigarren ibilgailua daukaten herritxarrek, baimena izango dugu herri osoan 40 euro ordainduta gero. Hondartzetako eremuan izan ezik honek ere. Kanpoko enpresako ibilgailua bakarri daukaten herritxarrak ere, herri osoan aparkatu ahal izango dugu 60 euro ordainduta. Aurtengo urtean zehar ibilgailua eskuratu dauen herritxarrak eta zergairik ordaintzeko aukerarik eduki ez dauenak, herri osoan aparkatzeko aukeri izango daue, hauek ere 60 euro ordainduta gero. Aldaketa hauek dira baimen berezixai dagokisenak. Eremuen inguruan ere baditzugu aldaketa batzuk eta honek aipatuko ditut orain. Zona gorrixa. Iaz bezala, ordubete aparkatzeko aukeri egongo da gehienez. Iaz, lau izan zian gune gorrixak, goiko plazia, ambulatoixo aurria, komendua eta tamaio aurria. Aurten, danak mantenduko ditugu tamaio aurrekua izan ezik. Gero emango dira honen inguruko azalpenak.
Eta horretaz aparte, komendukuan aldaketa badoia, astelenetik zapatura arte, san zona gorrixa, eta zapatu guarditxikan astelen goize arte, san zona libria. Danok algendun aparkatu bertan aurten, ez da eremu libri izango. Asteburutan izango da urdina. Zona urdina edotago ordaindu biharrekoa, oain arte moduan, jarriko dia Saturranen eta Baitxa Burumendin ere, eta hoietaz gain, aurten Domingo Ibaibarriaga, Goiko Plaza eta ambulatoixo tarteko danak zona urdina izango da, aparkalek urdinak izango diaz. Horretaz gain, Jose Maria Alzibarren ere zona urdina jarriko da. Baina kasu honetan izango da rotondatik hasi eta kontenedoreak dauden arte. Hori izango da urdina. Eta hortikan kontenedoretatik eta tamaino pare arte izango dira bertakoak. Horretaz gain, futbol zelai ondoko aparkalekua ere, iaz bertakoen azana aurten urdina izango da. Bueno, guazen kanporutza alkoleak aldaketia daka. Iaz autokarabanentzeko egunia jarri gendune herriruz dauan aldian, da debaruz dauan aldia, zona berdia izan zen. Aurten eremu hau dana libri izango da, baina jarriko da autokarabanentzako seinale bat. Geixenez, 24 ordu aldiala jarriko doana. Arbe paria, ipitxarri eta ondarbeltz, kostazekin harremanetan ari gea zehazteko zer edu jarri. Erabakitza dakaunean azalduko deu hurrengo baten. Tamaio aurria, gorrixan partez, aurten urdina izango da. Baina urdin berezixe izango da. Hau da, lehenengo ordua doainik. Eta gehienez, 3 ordura arte aparkau izango da bertan. Olatz bidea, iaz, bertakoentza bakarri basan ere, aurten zona berdi izango da. Hau da, egonaldi luziauak einaldia bertan, egun erdikuak edo egun osokuak. Eta bigarren aldaketia dakarrena da honek, lehenengo ordua ere hemen libre izango dela tamaio aurrian bezala. Tanatoixo pareko aparkalekuak, iaz bertakoentza bakarri zian, herrikoentza, eta aurten erdixak jarriko ditugu bertakoentzako, tanatoixotik gertuen gehatzen dianak, eta beste erdixa libriak izango diaz. Eta amaitzeko, kiroldegi iaz eremu libri izan zen, eta aurten kiroldegi atzetikan duan aldapia ere irigibeleruntzere, hori ere libri izango da. Bale, eremuekin amaitsuta, beste aldakete bat ere bado, izango da seinalizazioa eta lurraren margoketaren inguruan, aurten seinale handixauak jarriko ditugu herri sarreratan, bai Galbasotik, Ondarrutik eta Debatik gatu zenean, handixauak eta fosforituak. Ikusgarrixabak eta lurreko margoketa ere hobetzen saiatuko gea. Bai, abadanun artian iazkua mejoratzen duen. Bueno, hau dan esan da, ordenantza honen onarpenerako urratzak ondorengo hau edia. Lehenengua gaur, behin-behineko onarpena emati udalbatza honek, eta bigarrena onartzen dan ordenantza hau, 30 lan egunez endaurrian esarriko dela iradukizun eta alegazioak aurkezteko. 30 egunetan ez bada ezer aurkezten, behin-behineko erabakia hau behin betikotzat hartuko da. Erki, nik matizazio txiki bat, esan dezu gero azalpenian aurrera juntzen nian aipatu dezu, zergak eta egunean eukitzi eta, baina momentu baten, entzun dizu, herritarrek edonon aparkatu ahal izango dute eta garbi gatzeko. Herritarrek edonon aparkatu ahal izango dute, dagokion pegatinekin, baina pegatinia jasotzeko udalakin egunean, udalekiko ordainketetan egunean egon beharko da. Hori da. Betiko moduan. Dara dela, uda aurretikan aurreikusitzado, komunikatzia, errixak, informazioan ematia, bai, dana. Erki, Xabi... Amaitzeko, herritxarrak lekudanetan aparkatu ahal izango deu, doainik, eta gogoratu behar da, hoxe, bakarrik zona gorrixetan tikiatu atea beharko deula, herritxarrok, hoxen, iaz moduan. Xabi eta Inigo... Bai, bueno, gure aldetikan komentau, hau esan den bezala batzordetik handa pasau da, danon artean lanketa bat egin da, eta indien aldaketak, iruretzerako hobeako izango dira. Lehenengo urtean gaitz izaten da, lehenengoan dan asmatzia, eta, aipatutako igual puntuan artean, bai, igual ikusi deun, utzune handixen esan, parkamentu asko zira bertakoentzako, igual keixei. Orduan, kanpotik urreatzen jende askok, eguna pasatzea, lanea o danadalakoa, eguna aparkau zakala. Orduan hor, lanketa bat egin da, pixkat,
danok komode egoteko eta danok, bueno, pixkate banatzeko hori, eta iruditzeko hartu da neurrixakin, beste puntuaz aparte, gai hau ere pixkate zuzenduko dela. Hori usten dugu mentzat. Gero udiak eta egunerokoak erakutziko digu. Ondo gabitzen noez, da igual aurrea behida ere beste modifikazio batzuk ere beharko dira seguru, baina hasiera bat emetzat aurtengo udia bira iruditzeko indian aldaketak, honeako etxango eta zerbitzu hobetzeko eta ados goz. Gu gure partetikan, joan zen urtean abstenitu inginun, arrazoitu inginun abstentzioa esakan zairkusitza, guk betidanik aldarrikatu duguna. Nagusiki Hondartzako parkinaren inguruan. Argumentuak, errepikatu ingo ditut. Azkenian da nolabait ez hemen mutrikun bakarri, baizik eta suposatzen dut kostaldeko herri gehienetan, nolabaiteko banaketa diskriminazio, kako txartir miniko egiten da, bertakoak eta kanpotarren artean, hau da, batzuk gratis eta denbora libre dakau, finkatzen nahi aizialdeko eremuetan, hau da, Hondartzetako eremuetan. Orduan, hori, gure ikuspuntutik bilatu behar beste modu bat kudeatzeko, hau erkiditzeko. Bestaldetikan, toki hauetan ere rotazioa ez da bermatzen. Rotazioa herritarrei dagokionean. Azkenean gu herritar bezala neu barne, neu bai erabiltzen dut, libre dakau, nahi duen beste aparkatzeko. Eta gero ez gaitu kotxearen menpekotasunetikan pizkat alderatzen. Azkenean gu gea, herritarro gea, pizkat urbilen dakauna Hondartzak, nabil, berriro ere esango dut, aizialdeko eremuetan. Pizkat, dakau aukera komodo hau erabiltzeko eta erabilitzen dugu. Orduan, hauek kontuan aukita guk ikusten duguna, baita ere, indala alegin handiza hobekuntzetan. Eta herri mailan hartu diren pausoa modu gaikor baten ikusten dugu. Bai bihar zan, uda partian hau solamen galanta da, eta herritarrak tamalez, inkonveniente asko pasatzen ditugu, jasan behar izaten ditugu honen ondorioz. Eta balorian ipintzen dugu, joan zen urtean, egin zen, pizkat, inkesta bat jaso, zein dugun, ezain ondo, zelan hobetu ezakegun, eta hori balorien epintzen dugu, eta lanketa indana, bai, garroak eta bai, saberrik epatu duzuetan. Beraz, aurten, guk bai nahiko ginen aktan jasotzia, gure hausnarketa, baina modu orokor baten ikusitza otan kontua, gure bai eskua emango dugu. Aipamentxo, Xabik esan doan bezala, iaztikan ona aldaketa nagusixena hori da, ez? Herrixan bertan eremu libre geixo izatia eta eremu geixo izatia. Iaz nolabaitz, herrixi txitsa genduk handana bertako entzatzen, da kanpotarrak ezaken aukerek herrixan aparkatzeko. Zauan nolabaitz pentsauta Hondartza zatozen kanpotar hoientzako, baina bado, jendi herrira datorrena eguna pasatzea, bazkaltzea, huelta bat ematea. Orduan, ikustezan biharra herrixan ere kanpotik datozen hoientzako lekua jartzeko. Formaldetik bakarrekan, aurreko urtean ere bai, eta pasagun gendun, eta aurten ere bigarren aldiza da, eta hirugarren ez pasatzeko, batzordean komentatu gendun, eta gaur hemen ere bai, ahoz komentatu diguzue, baina ordenantza bat onartzeago, ordenantzen testuikan ez dugu jaso. Eta hori igual gai zerrendakin edo bekomeni dela guk ere irakurtzeko, eta hobeto aztertzeko, ez da berdin, ahoz komentatzen danean, edo irakurtzen danean, eta zuzenketarien bat edo proposatzeko. Aurreko urtean ez gendun jaso, eta aurten ere ez dugu jaso, testua. Azkenengo batzordean ala izan zen bidaliko zala, baina geukero handikan ez dako azken testu eguneratuta, eta orduan goguan dakau hori, dakaunian bidaliko zatzue. Baina, batzordean aipatu zian aldaketak dira danak ikusi duzuen bezala. Ibilgailuen aparkatze ordenantzaren aldaketaren aldeko bozkak. Beraz,
Hau batez, onartuta geratzen da aldaketa. Eta laugarren puntura pasatuko ea, Mutrikuko udalaren adierazpen instituzionala iruzurraren aurka Next Generation funtsen baitan. Hau, testua irakurri aurretik, komentatzea nondikan ego datorren. Da kontu bat Europatik datorrena, batek esaten zuen bezala, Europa Espainiakin ez da pixatzen, eta Europak ez da dirua utziko izuet, o emango izuet, baina ondo erabiliko badezue. Eta ondo erabiltzen dela berrematzeko, enbiarko dezue, hainbat eta hainbat kontu. Eta lehenengoa da, adierazpen bat, hau da, onarpen bat, zintzuak izango zatela. Nolabait hori dau. Gero horrek ekarriko dena, plan batzuk enbiarra, kodetikuak, en fin. Eta, beste batek esaten zuen bezala, azken baten, adierazpen honek obligatzen gaitxuna da, bestelare aplikagarri zaigun legia betetzea. Hau da, nolabiteko bigarren zea bat, ipintzen digute gainean, baina zintzuak izaten bagea eta ustez bintzat, dano beha zintzotasun horretan, ezta? Horrean, hau soberan ongo litzake, honen biharrik esan duke eukiko, berez ja hemen mai hontan lehengo guneako kargua hartu gendunean, hitzeman edo zine egin gendunean, hartu genduzen ardura guztiak, honek eskatzen digunea behartzen gaituztelako. Baina, bueno, edozein kasutan, eskakizun bat da, Europatik etxen zakona Espainiai, eta Espainiak ere etxen diguna administrazio guztiei, eta alde horretatik udal batzai eskatzentzako honi onarpen ematia, tramitazio horretan edo formalismo horretan dokumentu hau ere bihar degulako, ezta? Beste gabe irakurrengoet. Beraz, Mutrikuko udalaren iruzurraren aurkako Mutrikuko udalaren adierazpen instituzionala. Ustete ez dagoela aldatuta horren baina aldearko ditzake hemen beste. Neuk ez tekatu da. 2008 ustailaren nota batean, Europako Kontseiluak Next Generation Europar Batasuneko hurrengo belaunaldia izeneko aparteko tresna bat adostu zuen, 750 milioi eurokoa aldi baterako COVID-19 eragindako pandemiaren ondorio ekonomiko eta sozialei aurre egiteko estatukideekin koordinatutako erantzun Europarra bermatuz. Next Generation barruan, volumen handieneko tresnetako bat berreskuratze eta erresilientziarako mekanismoa da. 672.500 milioi eurokoa. Berreskuratze eta erresilientziarako mekanismo mekanismo honen helburuak garatzeko funtsezko atal gisa irailaren 30ean estatuko boletinean irailaren 29ko agindua argitaratu zen. Horren bidez, erresilientzia plana egituratu da. Plan horren arabera, administrazio publikoek hainbat neurri hartu behar dituzte, besteak beste kudeaketa prozedurak eta kontrol eredua egokitzea haien konfigurazioarekin batea. Horrez gain, planean aurreikusitako neurrien barruan, dauden proiektuak eta azpiproiektuak definitu, planifikatu, gauzatu, jarraitu eta kontrolatzera bideratutako kudeaketa zehaztu behar dute. Bestalde, Europako Parlamentuaren eta Kontseiluaren 2021ko otsailaren 12ko araudiaren 22. artikuluak zenbait bete behar ezartzizkio Espainiako estatuari, Europar Batasunaren finantza interesak babeste aldera. Horretarako, iruzurraren aurkako neurrien plan bat argitaratzeko bete beharra ezartzen dio Europar Batasunaren finantza interesak babesteko helburuarekin. Bete behar hori erdieste edo lortze aldera, aginduaren 6. artikuluan, iruzurra, ustelkeria eta interes gatazkak saiesteko, detektatzeko eta zuzentzeko mekanismoak indartzea,
erresilientzia planeko neurriak betearazten parte hartzen duten erakunde erabakitzaile edo betearazle guztiek iruzurraren aurkako neurrien plan bat eduki beharko dute. Horren helburua da bermatzea eta aitortzea dagokion jarduera eremuan dagozkien funtsak aplikatu beharreko arauen arabera erabili direla, bereziki iruzurra eta ustelkeria prebenitzeari, hautemateari eta zuzentzeari dagokienez. Iruzur terminoak engainua erabiltzea esan nahi du. Irabazi pertsonalak lortzeko erakunde publiko bati lotutako pertsonarentzat edo hirugarren batentzat, edo galerak beste pertsona batentzat. Ustelkeria, irabazi pertsonalak lortzeko botere abusua da. Interes gatazka dago pertsona baten eginkizunak modu inpartzialean eta objektiboan betetzeko arriskua dagoenean, familiarekin, kidetasun politiko edo nazionalekin, interes ekonomikoekin edo Europar Batasuneko funts eskatzaile batekin adibidez, partekatutako beste edozein interes motarekin zerikusia duten arrazoiengatik. Iruzurrak, ustelkeriak eta interes gatazkako kasuen kudeaketa txarrak, ondorio finantzarioak izateaz gain, kalte larria egiten diete baliabide publikoei, eta beraz, Europar Batasuneko funtsak eraginkortasunez eta efizientziaz kudeatzeko ardura duen erakundearen ospeari. Udalak iruzurraren eta ustelkeriaren aurka dagoela adierazten du erabat, eta kalitate juridiko, etiko eta moral handia mantentzeko konpromisoa hartzen du. Bai eta osotasun, inpartzialtasun, gardentasun eta zintzotasun printzipioen arabera jokatzeko ere. Gainera, bere eginkizunak betetzean iruzurraren eta ustelkeriaren aurka borrokatzeko konpromisoa berresten du, eta interes gatazkak goiz eta behar bezala kudeatzeko asmoa adierazten du. Udalak iruzurraren aurkako politika jarraituko du, eudelek ezarritako bideari jarraituz, edozein iruzur jardueretarako disuasio efektua izango duen betetze kultura sustatzeko eta horrela jarduera horiek modu proportzionatuan, eraginkorrean, egokian eta denboran zehar egokituz, prebenitu, detektatu, zuzendu eta jasarri ahal izateko. Horrez gain, Mutrikuk udalak konpromisoa hartzen du kudeaketa prozedurak eta kontrol eredu bat ezartzeko, Europar Batasuneko funtsak lortzeko eta bideratzeko espedienteen estandar etiko onenekin bat datorren izapidetze eraginkorra ziurtatzeko, erresilientzia planean aurreikusitako helburuak bete ditzan. Udalak barneko jakinarazpen kanalen bidez antzeman daitezkeen irregulartasunak edo iruzurraren eta ustelkeriaren susmoak salatuko ditu, eta iruzurraren aurkako koordinazio zerbitzu nazionalarekin eta gainerako agintari eta erakunde publikoekin, estatuko segurtasun kidegoekin, autonomikoekin eta foralekin lankidetzan arituko da une oro. Esan dakua, da Europak eskatzen digula diruak ondo erabiltzeko, baina lehen esan deuna, nik uste Europak esan biharrek ez dakala, mai hontan elkarri esan aldiogun gauzia dela eta geure buruak indakon obligazio bat dela. Momentu baten, lehen ez komentau eta iruditzen zat behi dela aipagarri, iruditzen zat Euskal Herriko udalen prozedura komunak eta diazen honek nez funtsen aurrian, eudel dabil pixkate koordinazio edo informazio truke zabala zehatzen eskaintzen, eta ezinbestian horretxio jasotzen da, ezta? Eudelen bidetik edo eskutik edo joko deula, beha dalako azken baten, estatutikan komunidadietatik lurralde eta provintzieta eta provintzietatik herrixeta bajatze hortan edo jiste hortan geu batzen gaitxuen erakunde zehazta, bateratua. Horrean,
dokumentu honek eta ere handik handatoz, da honek markatzen digute pixkat bidea. Bueno, hoxe izan da, sermoia, Europatikan datorrena. Beste gabe, Xabi eta Inigo. Zio berezirik ez, zeuge esan dezuna. Bueno, guk begionez ikusten dugu, tramite hau bete beharra, bai, alkateak aipatu du, teorikoki, hori hemen gauden ordezkaria, sinatu beharra daukagu legealdi bakoitzan hasieran, bai, zen egon behar, baina arrazoi bategatik Europatikan etorri zaigu Espainiara, hau, orduan, ez dakitz beste herrialdetan berdin funtzionatzen doan, orduan zehozer badago. Eta berez, guk hau Europatikan eskatzen diguten prozedimentu hau, begionez ikusten dugu. Alkatik aipatu dugu, Europako dirua modu honian gastatzen dela ziurtatzeko. Azkenean, Europarrak gukea ebekea, eta gure dirua do jokuan. Ez da bakarrik kanpoko dirua guri gratis etortzen zaigula, gure dirua hortzen doge bai, poltza hortan. Orduan, zentzu hortan, bai aipatu nahiko nuke, next funtzen helburu bat, eta horren pizkat zabalkunde egiten dute publikoki, da nahi da boiatu Europa bat erresilienteagoa, digitalagoa eta ekologikoagoa. Eta honekin hau ardatz hartuta, nahiko nuen hausnarketa batein, ze azkenian hor kanpoan datozen obrak, Europako diruakin next gauza askotok erabiliko dira. Eta udal hau horren onura jasoko ditu, baina next bai erabiliko da hor kanpoko dikean obrak luzatzeko. Eta next generation, proiektu hau, next baino, hor, sustatu behar den Europako funtzekin, da past, iragana. Eta hor ikusten dugu nolabait, hor gaudela iruzur egiten. Ez iruzur ustelkeria kontzeptual, baizik iruzur egiten gizarteari zaitzik. Gaude, pasaden mendeko proiektu bat, 2022an bultzatu nahi zan. Ez aldakigu hobetu hau, ez aldakigu gauzak hobetu egin, Europako dirua modu eraginkorrago baten erabiltzen. Gaur egun dakau, teknologia askoz ere gauza txukunagoak egiteko, ez proiektu bat atea, joitikan, berriz, kolokatu, hemen etorriko da dirua gratis, eta aprobetxatu. Beraz, hor dijoan ere hausnarketa nexten inguruan. Ia gai gehan, buelta mateko, eta urrengo belaunalzitan pentsatzeko. Ondo. Eta esan duena, Next Europako diruak, ondo erabiltzeko konpromisua, baina, gure konpromiso behinena geure diruak ondo erabiltzia, ezta? Herritxarron diruak, ez Europatik handatozenak. Lehengo ondo erabili behar ditugunak geuria dira, geure zergak eta geure tasak eta geuk herrixan jasotzen ditugun diruak. Eta guriak bezala, arek ere erabiliko ditugu, ematen badigute ez bintzat. Erki, beraz, adierazpen instituzionalaren aldeko bozkak, beraz, hau batez, onartuta adierazpena. Eta lehen esan deten moduan, hurrengo puntura sartuko ea, boskarren da zigarren puntu, puntu biadea, Ukrainiako gerra egoera horren inguruan, bai EAJak, bai EH Bilduk aurkeztu gendun mozio bana, eta, mozioak inazi aurretikan, Xabiri eskerrak ematia. Egin dugu ariketatxo bat bi eguni antita, temporreko horrezango neuke. Esan diot, gaztetan nobixi baino gehiago ditu diot, atzota gaur. Ez, ariketa bat egin dugu, ikusitza, bisok ere aurkeztu deula mozio bana, gai baten inguruan, saiatu gea bateratzen edo, eta, eurak sartu zeuenez aurretikan, hartu dugu euron testua, eta horre egokitzen, adosten, eta emaitza bat atea dugu, da Xabik emango digu horren berri. Bai, hori da. Orduan, EH Bildu eta EAJan izenean, Ukrainaren aurkako erasoa arbuiatzeko mozioa irakurriko dut.
2022 otsailaren 24an, Vladimir Putin, Errusiako presidenteak, Ukrainaren aurkako operazio militarra agindu zuen. Eskuragarri dagoen informazioen arabera, herrialdearen ekialdeko eta hegoaldeko hiri gehienak erasotu eta bere egin dituzte errusiarrek, eta indar suntsitzaile handiko armak erabiltzen ari dira hiri hauen aurka. Inolako bereizketarik egin gabe, biztanleria eta azpiegitura zibilen kontra ere eginaz. Errusiako gobernuaren oldarraldia justifikaziorik gabeko erasoa da, inoiz ez bezalako larritasuna duena, eta nazioarteko zuzenbidearen urraketa nabarmena. Gerra hotza amaitu zenetik, gatazkarik larriena izan den alde bakarreko eraso honek, demokrazio sistema, Europar batasunaren egonkortasuna, nazioarteko ordena eta bakea arriskuan jarri nahi ditu. Giza eskubideen zapalketa erabatekoa izaten ari da. Milaka hildako eragin ditu dagoenako gerra honek, eta baita milioika errefuxiatu ere. Mariupol hiria gaur egungo Gernika bihurtu da, erabateko ankerkeria eta suntxiketen ikur. Hau guztiagatik, Mutrikuko udalak ondoko adierazten du. Bat, estatu subirano baten aurkako gerra egintza hauen aurrean, bere arbuio sakonena erakusten du. Bi, Vladimir Putini inbazioa berala eteteko eta tropa guztiak Errusiara itzultzeko eskatzen dio, eta deia egiten du Minskeko akordiotara itzultzeko. Hiru, Mutrikuko udalak Ukrainari eta hango herriari erabateko elkartasuna eta estimua adierazten die. Bizien galera deitoratzen du eta atxekabe sakona agertzen du, biktimengandik eta herritarren alferrikako sufrimenduarengatik. Sentimentu hori Mutrikun bizi den komunitate ukrainarrari ere helarazi nahi dio. Lau, diplomaziara itzultzeko eskatzen du, bakea eta giza eskubide guztien errespetua berezartzeko eta ondorio suntsitzaile gehiago saihesteko. Bost, Ukrainiak estatu libre eta demokratiko bat izaten jarraitzeko, nazioarteko eragilei Ukrainiar herriari beharrezko laguntza eskaintzeko eskatzen dio. 6. Bigarren mundu gerratik, Europan bizi izan dugun errefuxiatu krisialdi larrienaren aurrean gaudela ikusita, Mutrikuko udalak bere konpromisoa adierazten du egoera guztiz zaurgarrian dauden pertsona hauei laguntzeko. Eta horretarako, gutxienez, etxe bizitza bat eskaintzeko modua landuko du, errefuxiatu famili bati gure herrian babesa emateko. Eta azkena, 7. Mutrikuko udalak larrialdi humanitariorako baliabide materialak eta ekonomikoak jarriko ditu gure herrian burutzen ari diren ekimenekin bat eginda. Bueno, lehenik eta behin eskertu egindako alegina, bi alderdiek egindako alegina, mozio bateratu bat ateatzeko. Mozioak irakurritza, banamanan irakurritza, eman komunezko uneko handi bat zekaten nabarduna batzuk, eta ikusten dugu, zuzendu diala, konpromiso batea jatuaz. Uste du benetan azaldu dezuten bezala gaiak eskatzen zoala, eta gaiak eskatzen zoan, mozio bakar bate ateatzia. Honen inguruan, azkenengo osoko bilkuran, ez dakit guardako izaten, baina erregu alderetan publikotikan esan ziguten, gerra bat hasi berri ezaguala, eta baldintzagarri izango zela, eta ontz jabetzen geha, baldintzagarri izan dela. Eta batez ere izan da baldintzagarri Ukrainako populazioarentzako. Ze beraiek daude inbazioaren ondorio larrienak pairatzen, hori mozioak jasotzen den bezala. Gure taldea beti saiatu da behintzat, bakezaletasuna aldarrikatzen, ahal izan duen momentuan, eta hala segitzeko borondatea dakau. Azkenean, denok imaginatuko duen bezala, gerra baten erabakizia gutxi batzuen artean hartzen da, baina gero sufrimendua da oso edakorra, eta beste mundu handi batek sufritzen dugu horrek. Bi ejertzitatako soldadutikan hasita. Hemen ikusten duguna gai hontan da, osoa jasotzen duen bezala, egon da gure ikuspuntutik alde bakarreko erabaki bat, argumento guretzako, fundamentozko argumentoak ez diazela, ustezko genozidio bat, desnazifikazio prozesu bat, eta mehatxupean sentitzea. Ez dugu ikusten horrek argumento benetan diazenik herri bat inbaditzen, herri baten inbazioa justifikatzeko.
ez dio eskubide hori ematen. Ikusten dugu, nola mozioan jasaten den, erreferentzi puntua, Minskeko akordioa, eta guk eskatzen duguna, lehenik eta behin, etetia. Errusiaren mugimenduak etetia, hori, referentziatat hartuta, Minsk eta kago referentzia baziala, az gaitezen hortikan, baina dudai gabe ez do eskubideik olako mugimenduak, olako aktuazioak justifikatzeko. Ze esan genezake baitza ere, behar bada, gizarte bezala maila orokorrian ez den nahi esan hemen, igual, gure inkoherentziak ere erakusten den, nahi da, beste konflikto batzuk bai egondia, eta kaso handirikan, gizarte bezala ez diogu egin, hor dakagua, Siriakua, Afganistan. Baina, hartu behar deu, hau, abia puntu bat bezala, behar bada, oin, lortu deula hainbat, Europako herrialde, modu bateratu baten aktuatzia, izan datia abia puntu bat, eta gure burua arrixak bota baino, pentsa desaguna, abia puntu baten, berri baten gaudela, eta, holako aktuazioak ez diala onargarrizak, ez Ukranian, ez Europan, ez da ere Sirian, Afganistanen eta munduko hainbat herrialdetan. Beraz, hau esan da, gure babesa emango diogu mozioan. Gaixa ez da itxe, hain dizen nadan dira baino gixu gal, baina, nik bai, aipatu duguna ez da sentimendu hori, mutrikun bizi den komunitate ukraniarra, eta esatezu, josuz, zenbadoz, zenbadoz bat baino gixo. Ukraniarra, bertatik torretxakua, neuke emate eta erre honekin zoze, baina bakarra dakagu ustet, herrixan, ukraniarra, baina, dano dakigunez, ukraniar herrixekin, esan digun, loturia daken herritxarrak ere badakauz, eta niri gazte tokatu zagatezen, igual zuei urrio, baina Txernobilgo aur haietako batzuk ere mutrikun izan zian, ez da izan bat, baina bi o hiru edo lau edo bai ustet, eta jakina, ikusten adian bezala, hoiekin dauan sentiberatzia eta handixa da, herrixan tokatu zaku batzarretan debilian ian, gertatzia haien berri zeukitzia, jakinez, nundabiltzen, nola dozen, eta iruditzen zat, mutrikoar hoiek ere badiala ukraniar komunitate ez da, momentu honetan. Eta, euren onduan egotia, eta esan dezun bezala, Xabi, geuk ere aleginakin beharko ditugu, etxe bizitza bat eskaintzeko modua, biharra balio bentsat, bat eta bi ere bai, ez da? Atenditzu beharko deu, eta gero, geure baliabideak, bai gauza bidez, bai diru bidez, eskaini lehen esan duguna. Oandikan amaiereik ikuste etzakon, eta luzi izan diken bide honetan, ez da? Erki, beraz, adostutako Ukraniaren aurkako erasoa arbuiatzeko mozioaren aldeko bozkak. Hau bat esan onartuta. Eta zazpigarrenea, pasuko gea, herri zapaldu batetik, zapaldutako beste herri batea pasuta, Saharako gatazkaren aurrean adierazpena, hainizek emango digu horren berri. Espainiako gobernuak errotik aldatu du bere jarrera Mendebaldeko Saharako gatazkari dagokionez, nazio batuen ebazpenak eta nazioarteko zuzenbidea bera ere urratuz. Komunikabide batzuen arabera, Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak, gutun bat bidali dio Mohamed VI erregeari Marokok 2007an Saharako egin zuen autonomia erregimenaren proposamena, gatazka konpontzeko proposamenik serioena, errealistena eta sinesgarriena dela esanez. Jose Manuel Álvarez Atzerri, Europar Batasuneko eta Lankidetzako ministroak berak ere informazio hori baieztatu du.
Abdullah Arabi, Fronte Polisarioak Espainian duen ordezkariak adirazi duenez, Espainiako gobernua urtetan dabil Marokorekin atsegina izan nahian, bere ustez deskolonizatzeke dagoen lurralde bateko ponentzia administratzaile gisa ez dagokion ambiguotasunarekin jokatuz. Arabik, Saharar herriak erabaki dezan erreferenduna egin behar dela berretzi du. Horregatik guztiagatik Mutrikuko udalak bere kezka adierazi nahi du Espainiako gobernuak babesa ematen diolako Marokoko erresumak Sahararen autonomiari buruz egindako proposamenari. Espainiako estatuak lotura historiko eta afektiboa duela Mendebaldeko Saharako gatazka politikoan, eta horregatik Espainiako gobernuari eskatzen dio Nazio Batuen erakundean, Europar Batasunean eta gainerako nazioarteko arteko erakundeetan modu aktiboan lagundu eta jardun dezala gatazkaren konponbidearen alde, nazioarteko zuzenbidearen eta Nazio Batuen erakundearen ebazpenen arabera beti ere. Ildo horretan, Nazio Batuen erakundeko ordezkari den Staffan de Misturak aldeen arteko negoziazio prozesu politikoari berriro ekiteko egindako aleginak babestu ditzala eskatzen dio gobernuari. Ezinbestekoa dela konponbide politiko justo, iraunkor eta elkarrekiko onargarri batera iristea. Nazio Batuen gutunaren printzipio eta asmoen esparruan Nazio Batuen ebazpenekin bat etorriz. Alde guztien erantzunkizuna eskatuz, ikuspegi aldean iztun eta eraikitzailea duen konponbidea helburu. Eta azkena, Mendebaldeko Sahararen auziari irtenbide politikoa ematea funtsezkoa dela adierazten du. Magrebeko herrialdeen arteko eskualde lankidetzarako eta eskualdearen egonkortasuna, segurtasuna eta oparotasuna bermatzeko. Bai, esan mozioakin guztiz bagatuzela. Geuk ere, Espainiako gobernuak eukidoan jarrera aldaketa hau, giro hau, ez dugu ulertu, onartu, esango dugu. Eta, gure alderdixak beti onda Saharan alde, Saharakin, babesa ematen eta gaurkoan ere hola izango da. Mozioakin guztiz bagatuz, eta inize guantxe izan duanakin ere bai, eta, babesa, mozio bai. Bai, ez genean mozioak oso ondo jasotzen dugu, gatazko honekiko gora berak, maila bizkate labur bilduta, baina ondo jasotzen dugu, eta mozioko puntuak, zentzuzkoa dira. Osea, konpartitzen ditu bai azalpena eta bai puntua. Azkenean denok dakigun bezala, tristeena hemen da batetik alde bakarreko erabakiz izan dela, norabide aldaketa hau, eta tristeago dena da, behintzat gure lermena horixe da, egin dela presiopean eta helburu batzukin. Helburu Sahara konpontzeko helburuak ez diren batzuekin. Nagusiki esango genuke, migrazio kontua kontrol gehiago sartzia, eta Ceuta eta Melillako koloniak, gaur egungo koloniak pizkate bermatzeko. Orduan, hori da tristiena, azkenean da elkartruke bat, eta alde bakoitzak erabiltzen ditu eskuz dakaban tresnak, eta hemen, mozioak esaten duen bezala, egin behar dena da, benetako borondatezko ariketa bat saiatzeko guazen, benetan landu, eta egon algea, ataskauta danok gai honekin, baina hau ez da bidea, hau da, erderaz esango zen, pasa por la piedra, eta ez dugu ikusten hau irten bedia denik. Beraz, bai, guztiz ados. Erki, beraz, Saharako gatazkaren aurrean adierazpenaren aldeko bozkak. Hau batez onartuta. Eta 8. pasatuko gea, Portuko zuzendaritzari informazio eskaera adierazpena, Berdeak eta Independenteak herri plataformak aurkeztua. Inigo, zeuri hitza. Bai.
mozioa beha esplikatzen da, bai, arrazonamendua eta motiboak eta zer nahi duen. 2001an, Mutrikuko portu berriko plan berezia aurkeztu zen. Gure herriko portu historikoaren kanpoaldean, portu berri bat eraikitzeko urratsak faseka deskribatuaz. Babesdike berri batetik hasita. 2022ko urtarrilean Mutrikoko itsas sarbidea hobekuntza bukatzeko proiektua esleitu da. 2018ko ekainean, Eusko Legebiltzarrak onartu berri zuen portuen eta itsas garraioaren legearen arabera, portuko udal kontseilua sortzea aurreikusten da, erakundeen eta gizartearen partaidetzarako tresna gisa. Portu administrazioaren eta portua duten udalerrien ardura den udal administrazioaren arteko harremanak egituratzeko. Portuko jardueraren eta udalerrien ohiko jardueraren arteko bizikidetzarek aldeko apustua egiten da. Hori holan jasotzen da legean. Mutrikoko itsasarbidea hobekuntza bukatzeko proiektuak ez du inolako tramitaziorik jarraitu. Jende aurrean ipini, ingurumen adierazpenen eguneraketa, alegazio epea eta abar. Eusko Jaurlaritzak aurrera eraman duen lizitazio elektroniko zuzenean, Mutrikuko udala ez dute aurretik abisatu. Mutrikuko udalari ez diote proiektuan inguruko dokumento zehatzik helarazi. Aldi berean, Eusko Jaurlaritzak ez du Mutrikuko udalaren ekarpenik jaso. Portuko udal kontseiluaren oinarria kontutan hartuta, lehen aipatu dudan figura honen oinarria kontutan hartuta, Euskadiko toki erakundei buruzko 2006 legea batetik, eta lurralde eta hirigintza plangintzako 2006 lege bestetik, udalerri bakoitza herriko ingurumena era egokienean mantentzeko neurriak hartzea ahalbidetzen duenez, mozioan, lehenko puntua, Mutriko udalak portuko udal kontseilua bera indartzeko pausoak emango ditu. Honen funtzionamentu organiko eta administratiboa aldarrikatuaz eta bultzatuaz. Izan gaitezen aintzindari hontan. Mutriko udalak itsasarbidea hobetzeko amaiera proiektua lizitazio prozesuan dagoela jakinik, proiektu honi buruzko informazio guztia, espedientea, bai eta burutzeko epeak, esleipen prozesuak eta obra horiek Mutrikoko herritarrei eta ingurune fizikoari eragingo dizkieten eragozpenak konpensatzeko onartutako neurri zuzentzaileak eskatuko dizkio Eusko Jaurlaritzari. Eta 3, honekin batera, Mutriko udalak itsasarbidea hobetzeko amaiera proiektu honek hasierako proiektuarekiko jaso dituen aldaketen zehaztapenak aurreikusitakoarekin alderatuta, obran erabiliko den materialen volumen aldea eta bide batez aldaketa hauek justifikatzen dituen txostenak eskatuko dizkio Eusko Jaurlaritzari. Erkin jo, Probenek hartuko egutza, eta gero segi? Bai. Arratzalde ondenoi, batetikan, azkeneko ingurumen batzordean komentatu zengun Inigo mozio ekarreko zeuela, eta aztien jaso ginen mozioa. Komentatzeko Inigo bat, ez pixkat igual, prozedurarekin ez gauzela ados, ez dugu lertzen erakundeen arteko elkarlana mozio bitxartez esan beharko litzakenik, eta horrela uste izan da, guk aurreko plenuetan eta aurreko batzordietan, aurreko batzordietan esan duen bezala informazio guztia herriratu eta danok informazio berdina eskatzeko, portuko zuzendaritza deitzu ginen, esan ginen etortzeko mesedez udaletxera, egontzan geurekin, Joseba Aitor eta Iruroko ginean, izketan ginen ez bakarrik dikiaz, txabolaz, kofraixaz, akuikulturaz, hainbat gauza tratatu ginen baitxere dikia, eta eskatu ginen esedez, nahi ginula, mai hontan gozen guztio gauza berdin entzuteko eta hau berdinetek entzutzeko batzar bat beraiekin informazioa garbisa eta behar dugun informazio guztia danok aldabate eukitzeko. Eskatu ginen batzarraretan, plenuan esan ginen eskatu ginula, beste pare bat aldiz eskatuko dugu, oantxen dela pare bat, joan den hastian, ginen zuzendariekin izketan, zentzun gauza batzuk, azkeneko gauza batzuk limatzen zabiltzela, eta, alik eta azkarren, esango ginula, danok, maiontako danok, informazioa, bere etorko salauna,
etokigu inula horretxio, espalimagoz ere prozedurekin, mozioaren prozedurekin, mozioan eskatzen den informazio hori zabaltzearekin ados goz, beraz, mozioari baiezkoa emango dixagu. Bai, oantxe Rubenek komentatu dena, pixka preparatutenakan, eta, esango neuke, oso antzekoa diala. Pixkat, gai honek erten zoan, erregu galderatan ere, oan dela bi pleno ustet, jone gero entzan komentaixo bat horren inguruan, da, oan dator mozio bezala, ez? Mozioan, titularra, da, portuko zuzendari informazio eskaera, bai? Orduan hemen aipatzen da, Mutriku udala ez dute aurretik abizatu, ez dute proiektu honen berriko inguruko dokumentaziorik eman, eta bar. Orduan, honen aurrean, gudakon informazioan araberentzat, bai alkatiak, Poantxe Rubenek ere aipatu izan dugu baino iztan, harremana zuzena dela, bai portuko zuzendarixakin, eta, itxuraz dakidan ez metzat, udaleian ere batute ontzian, bai Aitor Aldasoro eta Aitor Etxeberria, portuko zuzendarixakin, eta bertan, proiektuan gora berak, dudak, galderak, dakigun ez gaina harmonixo osonian, eta informazioa benetzat zabaldu da eta eman da, ez? Eta gaina aurra behira ere, Rubenek esan duan bezala, deialdi bateako deitxuta doz, eta gaina prest gaina. Prest, izi eskutatzeko ez dagoelako, prest geuri azaltzeko, eta nik uste demeko zen danok, bai alderdi bezala, bai Richard bezala ere, danokako interesa horren berriz ere, retomatzeko urte asko pasaudia, eta nik Richard bezala ned informazio gaso. Eta nik uste danok, hemengo danok, aparte alderdi bezala ere bai. Orduan, eskerien da, eta goz erantzunen zain. Itxuraz, pare bate errekurtzo sartu dira, eta doz erantzunen zain. Erantzun jaso dugu, eta doz bigarren erantzunen zain, pixkat, biler hori, itzorduri itxitzeko asmotan. Orduan, hau esan da, gero nahi esan ere bai, hemen eskatzen dena informazioa. Gero informazio hori gustau ez gustau, hori beste gai bada, eta hori bakoitza bere posturak eta azalduko du aurra bida. Baina, zentrauta, mozioapeak eskatzen doanakin, hau da, portuko zuzendari informazio eskaera, iruditzako, ez dala tokatzen, gure iritziz mentzat, ez dala zuzena hemen, azaltzen dian argumentuak. Orduan gu, mozioni ez esku emango dixo. Segundu bat, astuntzat esatia, azkeneko plenuan esan ginen, ingo ginula zuzendarixakin batzarra, eta ero irukua ditxuko ginula, ez pixkat herri mailan, danon artean, honekin aurrea juteko gai gehan, ze lanketa egin dezakegun, ikusitza, zuzendaritzaren, portu zuzendaritzaren batzarra pixkat luzatzen dagoela, igualari ginen pentsatzen, lehenengo igual irukua ditxu, pixka lantzen hasi eta gero dakarren informazioekin, zuzendaritzak dakarren informazioekin jarretxuko ginuke. Baina, igual deitxuko deula, egun datorraztian edo urrengoan edo, igual deitxuko deula irukua. Bale? Erki. Bai, arkatu. Hori izan benizun, itxitzan ikoaien, baina itxi aurretikan. Eskertu bildutikan jasotako gabeza. Hemen, bilera, danonk egongo gehan bilera bat planteatzen dela, onargarrisa da, eta gu behintzat dakau interesantisa, eta borondatu ondisa bilera hortan egoteko. Baina gauza bat da bilera, eta besta gauza da prozedura. Horregaitzik gaude ikusten gara behartuta onelako mozioak ateatzea. Esan daizue, behar bada ez da modurik egokiena, ez dakigu behar bada izango den edo ez. Baina, eske, prozedura egin beharko lukete, hau, lizitazio bat, enbiar badezu, ez badezu enbiar, beste tramitazio ere, ja azteko guretzako hori ja zoramen utza da, baina behintzat, aurretika, dokumentazioa, detaila, nahi deu, eske, ez da berdina bilera bat, nahi tana ez da berdina bilera bat, edo, hau da dana, Xabiek aipatu dan bezala, gustoko edo ez gustoko izan, hau da dagoena, baina hori, eta guk, hori nahi, hori, ez dugu ikusten. Osea, 2022 baten, ezin dago, olako prozedura bat, ezin daman, olako baldintzakor izango badan jarduera baten aurrian. Horregaitzik dator gure, bi alderrizok planteatu duzue, hori, zeba mozioan bitxortez,
Ba, horregaitxik planteatzen dugu. Ze, ja, berez, aurretik egon behar ziren, dokumentazio guzti hori udalan, eta eskuragarri herritar danok ikusteko, detaiak ere aztertzeko. Horregatik, ba, bueno. Osondo, beraz, portuko zuzendaritzari informazio eskaera, adierazpenaren aldeko bozkak, abstentziorik ez dago eta aurkakoak, beraz, aldeko 8 bozka eta aurkako 4 bozkarekin onartuta adierazpena. Behatzigarrenian dakau mugi txartelaren moldaketa adierazpena, EH Bildu alderdiak aurkeztua eta hanek emango digu horren berri. Bai. Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzari honako neurri hauek eskatzea proposatzen da. Tarifa berritzeko unean eztabaidatu eta hala badagokio onar ditzan. A. Garraio publikoaren erabiltzaile ohikoenei kostua modu eraginkorrean jaisten laguntzea. Tarifen balizko jaitsieraren eta horrek izan ditzakeen ondorioen azterketa adostea eta hori ikusita gutxienez hurrengo 2 ekitaldietan tarifen presioei eustea. Garraio publikoaren erabiltzaileek beren soldatekin aurre egin ez diezaieten energiaren eta erregaiaren igoera eragin duten krisiei eta Gipuzkoako gizarteari eragiten dion inflazio handiari. Mugiren deskontu sistemaren aldaketa onartzea, haren progresibitatean eta justizia sozialean sakontzeko 4. tarte bat barne. Horrek mugiren erabiltzaileei doakotasun handiagoa emango die mugi txartelaren erabilera tarte guztietan. B. Mugi sistemaren tarifa ereduaren gizarte misioan aurrera egitea, bereziki kalteberak diren kolektibo berriak sartuta. D. Udalak Gipuzkoako garraio agintaritzari eskatzen dio bere garraio eskaintza zabal dezala, erabiltzaile guztien eskariei erantzuteko behar den beste. Eta E. Horrek guztiak Gipuzkoako garraio publikoaren tarifa sistemaren kostuak handitzea ekar dezakeela jakinik, Udalak Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen dio errepideen foru sareko bidesariari lotutako zatietan bildutakoaren zati bat itzul dezala. Eta martxoaren 29ko 1/2011 foru arauaren 2. xedapen gehigarria aktiba dezala. Haren 7. tituluko garraioari buruzko foru dekretuaren bidez. Xabi eta Inigo, mugi adierazpenan inguruan. Bai, bueno, mozionen inguruan pixka puntuz puntu jongo naiz, badoz puntuak ados gaudenak, eta beste batzuk ez gaudenak, eta orduan pixka eta salpen txiki bat edo matiarren. Lehenengo puntuan, eskatzen da, bueno, gutxienez urrengo 2 ekitaldeko tarifen presioei eustea, esartzea, eta esan behar hori 2021ko aurrekurteko azaroan egin zen Gipuzkoako garraioen lurralde agintaritzak egin zen batzarrian dagoeneko onartuta dagoela, 2002 eta 2023an presioak esaltatzea, beraz, hori eskatzen dana dagoeneko ja onartuta do. Gero, mugiren deskontu sistemaren aldaketa onartzearen progresibitatean eta justizia sozialean sakontzea, esan, bueno, horrekin guztiz ados gozela, eta 4. tarte bat 8arekin ere, baita ere. 2. puntuan, aipatzen da mugi sistemaren tarifa ereduan gizarte misioan aurrera egitea, bereziki kaltebereak diren kolektibo berriak sartuta. Eta hori esan behar dugu, hori guztiz ados gauzela. Mugi txartel personalizatuak ezberdinak egotea kolektibo ezberdinak zuzenduta, gazteei edo adinekoei, ezinduei edo danarakoei. Eta aurre pausoak ematea guztiz ados gauzela 2. puntu honekin. 3. Gipuzkoako garraio sistemari zerbitzurik guztiak berreskuratzaren alde, hau esan behar da puntu hau datorrela nik uste dut buruntzaldean emandan egoerarekin batez ere, Gipuzkoako Foru Aldundiak lurralde buzen kudeatzaileak linea batzuk endu ditu, maiztasuna gutxi ditu, eta horrek ezin egon bat sortu deu, eta ez dakit nik esatia justo hori egokizia da, baina guk esaten dugu ere ez gatozela horrekin bat. Eta, elkarlanaren bidez, uste dugula bideratu behar diala linea horren berrantolaketa edo, bertako udalekin eta bertako eragilekin edo aintzat hartuta. Eta, 4. Orduan, 3. puntuak ere ados, goz. 4. eskatzen dana da, Gipuzkoako garraio agintari garraio eskaintza zabaltzeko, pixka linea berresak eta zabaltzeko, maiztasunak eta honditzeko.
Hemen, iruditzeko, puntua gaizki plantatuta dagoela, ze Gipuzkoako garraio agintaritzak ez dakalako kompetentziakan. Garraioen kompetentzia erakunde bakoitzak beria daka. Hau da, udalek, Donostiako udalak urbanua esango dugu, Mutrikuko udalak herribusa, udaletxe bakoitza bere herri barroko garraioen arduraduna, eta horrek udalak erabakitzen dute uran maiztasunak, linea berresak eta bar, lurralde busen, edo Bizkaian Bizkaikoak, kasu honetan, baina lurraldeko autobus lineak eta zerbitzuak eta aldundiak erabakitzen dute, Euskotrenak Eusko Jaurlaritzak eta Renfenak estatuak. Erakunde bakoitzak dauka eskumena bere garraio sistema antolatzeko, bere tarifak, bere maiztasunak, linea berriak eta bar etxeko. Gipuzkoako lurralde agintaritza daukan eskumen bakarra da presioak zehaztia. Hori zeba da, bere momentua mugi txartelatea zanean, zerbitzu guztien, lehen autonomoak zian garraio sistema ezberdinak, Renfe beraletikan bere politikak hartzen zoan, Euskotrenek beriak, lurralde busek beriak, eta udaletakoak beriak, hori dana unifikatu nahi izan zanean txartel bakarrakin, eta txartel bakarrakin garraio danetan ibilializatea, erakunde hau sortu zen presioak adosteko. Danak adosen jarri behar dialako txartel bakar hori edo erabiltzakoan eta tarifak unifikatzakoan. Eta garraio agintaritzaren, agintaritza horren eskumen bakarra da presioak zehaztia. Orduan horri eskatzea linea gehitzeko eta ordutegia maiztasunak eta gehitzeko, ez tondo formaluta ez dakalako hortan kompetentziaikan. Hori erakunde bakoitzai beri izkatu berzako. Orduan horrekin ez gozadoz. Eta gero, azkeneko puntuan, bidezarien lotutako zatiaren itzulketa eta bar, hori izan, dagoeneko Gipuzkoako foru batzar nagusitan tratatzen dagoen gai badala, zalantza asko doz uste dalako proposamen hau Europako direktiba baten kontrakoa dela, eta orduan onartuko balitz, segurazko rekurso bat etorriko litzake eta atzea botako litzake, orduan batzar nagusitan alderdi guztiek aho batez onartu zuten Europara konsulta bat eitxia. Neurri hori hartu aurretikan. Konsultori indado eta konsultorren erantzunan zaindoz batzar nagusitan. Orduan, erantzuna jaso aurretikan, justo erabaki hori hartzia, gero atzea botatzeko arrisko asko dagoenean, hori ere ez dugu ikusten. Orduan, naiz eta 5 puntutikan irukin adozeo, beste bisak irutzeko ustu zela egoki plantatuta, eta guk kontra euskatuko du. Ondo, eta eskerrik asko azalpen ditxio, Ion. Zurekin betik azte. Ondo. Justo berdin ez nahi orduan. Bueno, eskertzen dia zela azalpena. Pizkat argitzeko baia zelan dauan, jakiteko. Direnak direla guk ongi ikusten dugu. Ikusten dugu momentua ontzen dala. Ontzen. Espero ez ginen krisialdi baten murgiltzea gabiltzala. Azkenen garakuslea inflazioa. Dabidunan bezala. Eta onelako, eta kalte berak egongo dia, daude eta egongo dia, gehiago, eta eukidezaken mozionok, eukidezaken formazko akatz edo hobekuntzan behar danekin, ikusten dugu bere funtza zentzuzkoa dela, eta gero, honi lotuta baitza ere, pairatzen gauden krisi energetiko latza. Eta azkenean hau da, euskarri bat, krisi energetiko egoera honi buelta emateko. Beraz, eskertzen dugu azalpenak, baina guk funtzakin gelditzen geha, eta baiezko, emango dugu. Erki, beraz, entzundako guztiak entzunda, eta jekin arren D puntuan jasotzen dana, okerre egon daitxekela, baina, adierazpenaren aldeko bozkak, aurkakoak, eta abstentziorik ez, beraz, aldeko 8 bozkarekin, gehiengoz onartuta. Erregu galdereta pasatu aurretik, udalbatza hasieran, bilera hasieran esan dute moduan, urgentziazko gai moduan dakart adierazpen instituzional bat, eta horri heldu aurretikan, eta formalismoak ala eskatzen dugulako, bozkatu enbiarko dugu, gai ordenian sartzen dugun, ala ez. Beraz, lan istripuen aurrean, Mutrikuko udalaren adierazpen instituzionala mai hontan tratatzeko eta egoki bada bozkatzeko tokisa
matian aldeko bozkak, beraz, danok adoze gaudela, adierazpenaren berri emango digu izaskunek, eta ondoren, ingoitzu parte hartze. Lan istripuen aurrean, Mutrikuko udalaren adierazpen instituzionala. Astelehenean 60 urteko herritar bat hiltzen lan istripu batean. Mutrikuko udalak atxekabez hartu du berria, eta udalaren babesa eta elkartasun adierazi nahi die familiai eta hurbilekoei. Horrekin batera, Mutrikuko udalak adierazi nahi du lan istripuak ekiditeko ahalegin guztiak egin behar direla, guztiaren gainetik. Lan guztietan lehentasuna, laneko segurtasuna izan behar delako. Udalak berresten du personak eta hein handi batean langileak direla gure herriaren garapen sozial eta ekonomikoaren ardatza. Horregatik, ezinbestekotza jotzen du lan osasunari eta segurtasunari buruzko kanpainak burutzen jarraitzea, baita lan arriskuen prebentziorako arauak betearaztea ere. Lan istripuak gure sistema ekonomiko-sozialaren egiturazko arazo bilakatu dira. Lan arriskuen aurkako defensarik onena, prebentzioa eta prestakuntza dira. Horien bidez lortzen baitute langilek ongizatea, ezagutza eta segurtasuna. Eta horretarako ezinbestekoa da segurtasunean inbertitzea. Horregatik guztiagatik, erakunde guztiei berriz ere eskatzen die lan arriskuen prebentzioan jardunbide egokiei buruzko proiektuetan lagun dezatela. Lan administrazioarekin, erakunde sindikal zein patronalarekin koordinatuta eta laneko segurtasunaren, osasunaren aurkako delitua jasar ditzatela, baita ikuskapen funtzio gehitu eta hobetu ere. Hori horrela izanik, Mutrikuko udalak ondorengo erabakiak hartu nahi ditu. Bat, lan istripuen aurkako salaketa irmoa egitea, eta Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak eta osalanek heriotzaren inguruabarrak argitzeko eskatzea. Senidei da hurbilekoei informazio eman ahal izateko. 2. Senidei da hurbilekoei laguntza eskaintzea, edozein behar izanetan udalak bere eskumenetan dauden laguntza guztiak eskainiz. 3. Ezinbestekoa da laneko osasunari eta laneko segurtasunari buruzko kanpainak bultatzen jarraitzea. Baita laneko arriskuen prebentzioari buruzko arauak betetzea, eskatzea ere. 4. Udalak eskatzen die erakunde guztiei lan arriskuen prebentzioari buruzko jardunbide egokiei buruzko proiektuak egiten jarrai dezatela. Lan administrazioarekin da erakunde sindikal eta patronalekin koordinatuta, baita laneko segurtasunaren da osasunaren aurkako delituak persegitzeko eta ikuskapen funtziok aregotu eta hobetzeko ere. 5. Mutrikuko udalak lan istripu salatzeko sindikatu eta eragile sozialek deituriko deialdiarekin bat egiten du. Eta apirilaren batean, pixar, arratzaldeko 6 hartan goiko plazan egingo den elkarretaratzera deitzen ditu herritarrak. Eta 6 erabaki hauek udal bando eta ohiko hedabideen bidez herritar guzti ezagutzera emango zaizkie. Eskerrik asko izaskun. Xabi eta Inigo. Bai, bueno, Bastelenen entrenago ginen, hementxe, irigintzako batzordia sekola, ni behintzat ez behar honen berri, eta, azteko, familia nahi eman duruminak, eta bereziki Mari Carmen. Eta hau esan da, bai, adierazpenian emozionezetan bezala, dudagabe, bai Eusko Jaurlaritzi, bai osalani, heriotzaren berri, behintzat, argitzega eskatzia. Hori ezinbestekoa da, azkenean, familiak hori jakin eta, pixkat, aldan neurrixan, jakitzeko. Hori izan da, senidei laguntza eskaintzia, dudagabe, udal bezala, eta, hemen, gero lan arriskuen prebentzioen inguruan eta niko reflexio txiki bat, nengo neuke, eta, azkenean gu udal bezala eta, azkenean geure etxi esango neuke geuk, gestionatzen, azkenean, enpresa bada azkenean, eta, beti, eskatzen da, eta ondo eskatzia, baina, igual, geuk ere, ez denen geuk da geuk, ez oain dagoenak, lehen bestatzuk entzien, da gero ongo bestatzuk, baina, igual, holako, gerterik ez pasatzeko eta ez eoteko, igual, bai, hau hartu, motivazio ez da, igual, geure etxian ere, hor bide bat etxeko, lanketa bat etxeko, eta, hobetzeko, hemen aurrean.
baina, bueno, adierazpenekin guztiz ados gaude. Bai, Xabik esan bezala, bueno, tragedia honen aurrian gure doluminak, familia eta besarka handi bat, gure daunon izanean. Emozioak, adierazpen honek, ja gutxi gorera betetzen du puntu danak, ezer gutxi gehitzeko, eta bai, gure babes osoa. Lehen, hasieran uste komentatu dutela, atzo Ermua beha gizona, Javi Ermua arrazan, da Ermuako tanatoixoan egontzan, eta junginan, Ruben Dabixok, eta agertu genien familikoi Mari Carmeni, Xabi Semiai da nagore alabai, eta gizonan amakin ere gertu ginen, da gizona zen, eta Javi hildakoen amakin ere ginen, eta agertu genien, pixkate udal osoen izenian, eta herri osoan izenian doluminak, eta urbiltasun hori, hemen papeletan da hitzetan ipine duna, agertu zixan neurai, ez da. Eta, beste gabe, hoxe, jakin dizuen, danon izeneko hori trasladatu gendula. Eta hori, bezarkada bat famili guztiai, da langile guztioi, eta Xabi, indezun hausnarketa hori nik uste danoke indeula, eta zoritxarrez danoke etxen deula, olako momentutan, ez da. Bai, hori da, etengabeko formakuntza bezala, etengabeko ardura gogoratze bat izan behar da, hori danok kontuan hartu behar duguna. Ados, erabat. Erki, beraz, adierazpenaren aldeko bozkak. Aldeko 12 bozkakin onartuta adierazpen. Eta ja, udalbatza gaurkoa amaitzeko bintzat erreu galderarik baldin badago, Xabi Inigo. Orduan, gaurko udalbatza bere hortan utziko dugu eta apirilekuan batuko aste santu ondoren. Ez ongo eta aste santutan, zijo astenok bintzat, ondo junda ondibili. Bestiok hemen gatuko herrixa zentzen. Ondo pasauta, hori da. Erki. Eta betiko moduan, Alberto